Bueno, atxaldeon. <coughs> bueno, nire gaurko ez itzali izango da e, bilburu izango ditu. Batetik gure esku dagon e, izaera e, esplikatza eta bestetik gure helburue esplikatzea. Da. Erri hontan dinamika asko eta egitasmo asko sortu die beti gorako gezta. Eta txikitik haundirako gezta. Bueno, onoko hau horietakoa da. ezta. Nun, 2008-azpigarren urtean sortzen den, 2008-azpigarren bi erritxiki baten ideazo ala izeneko Karo, baino, 2008-azpigarren urtea eta 2008-azpigarren urtea bi urte ezberdin die. Eta kontestu ez esanik ez, ez da. Nik definitu barbako bano, 2008-azpigarren urtea izango litzeke, bueno, ba, berriz ere, beste bake prozesu frustratu baten ondorengo egoeran geunden, ez da. Nun herritarrak etxipenean, nora ezean, eta bestela galdu bezala ez da. Jo da hori baina okerragoa guazala berriz ere zai. Zai noiz iru, lau, zazpi, sei lagun, ez da inungo monastegitako gelatan, elkartu eta adosten zuten gu guztiok hainbeste merezi gendun etorkizun opar hori, ez da. Erritarrak zai. Zai eta gaina bakoitza bere txokora, bere getora, bere trintxerara, ezta? da. Bueno, baina zorionez, gara hartan bat zeuden, arnazunek edo oasitxikiak ez da. Eta ideazalenen bat zeon bat, eta bertako herrik taldea ez da. Nun, behintzat, ideazalgo anistazun politiko guztiak han bat ez da. Eta gure habitat naturala zan, ba, goierri Euskal Herrien aritzea ez da, herrik sustatzen ez da. Baina, bueno, sortu ginozten aukerak gure habitatik kanpo juteko ez da eskozira, ez da. Eta gu eskoziteaz gauza hondik ez genek, bueno, bai, ez da. Bertan ere herri kirola gehien zituztela, ez da. Eta jun etorriko zerbait sortzeko mungin ginela, da. Baina ikusi egin duen 2000 eta zazpigarren urtean hautezkundu batzuk izan zilea eskozin. Eta amabostu urtean laboristak egon ondoren, lehen da biziko aldiz, Scottish National Party gira dula diputatu bat gehiago batik, ez da. Ba, bueno, besteite, ez da. Baina de, e, gobernu minorin hartu eta esaten du 2010garren urten erreferendu bat ingo du, bere ez da bere galdatzeko bere etorkizuneta, ezta? Kontxo horrek ia pixkat harritzen gaitu, ezta? Eta ia eskema guzti gauzen dizkigu hori gobernu bate hori plazaratzek ez Londresen, ez erresuma batun eta ez Eskozin, ez da ez arazo, ez problema eta ez konflikto, ezta? Eta hori bazan guretzako zientzia fikzion pixkat, ezta? Zergatik hemen horren beste sufrimentu sorraraztena izan, gatazka baten muinean zion gaia izan, eta mendik ordu terriat zion gizarte batan, gizarte baten ez arazo, ez problema eta ez konfliktu ez da. Beraz, guk Eskoziako bidea horri sentzu bat ematea e, a, pentsatu gendun eta hango ikaskaiak hemen txertatzen saiatzea ez da. Zati, hango gizartaz ezer gutxi jakinda dudik ez angotaz asko ikasteko izango gendula, gai baldin bazienan olako gaiak eldutasun horretan tratatzeko, ezta? Baina nola hasten da guzti hau 2007-garren urteko egoera horretan, ezta? Bueno, dinamika honek, aurretik nazio mundua eizaneko, dinamika horrek 2007-garren urtetik 2007-garra urtera iritsi zan horrek, mugarri ezberdinak izan zeion, ezta? Mugarritako bat esango genduke izan zela 2008-garren urten, ibiazalgo festatan urtarrien frontoi guztiek gainezka zeola eta idiazabalgo bi espektro politiko, bi familia politikon ordezkari izan zitezken bi pertsonak asier eta mielmari dinamika aurkezten hasi ez da. Idiazabalen eskema guzti gauzitzen eta langa guzti girik zien ez da. Zer, ibiazabaldara zaigeunden horrelako argazki baten zaigeunden ez da. Eta bi pertsona horiek, ikonok bihurtu zienak, zilegitasuna ematen zioten, bermea ematen zioten, idea zabaldarrai, ere berri hortan elkarrekin pausoak emateko, ez da? Ere berri, birjena, eta gero ora ikusi dan bezala, eman korra, ez da? Bi urte haritxu ginen, june torri horik, egin ez eskozia, ea ze ikasten gendun, da ze txe, ze ekartzen genuen, ez da? Adibide txoa sortu arte, ez da? Eta esate kontxo, 2000 biztaneko herri batek eredutxo egin balin badu, zer egin dezakegu iruita mar mila laguneko zera, eskualde batek ez da? Baina nola egiten da hori? Bueno, ba, igartzako manifestue aitzaki hartuta, goierrin, hogeita mairu pertsona esanguratu sinatu zutenen e, zera, manifestu hori, hogeita mairu pertsona horik izan ziren, goierritarrak hainbeste urtetan desiatzen geden argazki hori eskaini zigutenak, ez da? Eta goita pertsona horik, berme ematen ziguten goierritarrei, ere mu berri horretan pausoak elkarrekin emateko, ez da? Beste mugarri bat izan zen, 2000 garren agarren urtea, nun goierriko emezortzi alkatek, autoterminazioen eskubiraldeko, e, zera manifestu sinatu zuten itxasondon. Laro gehi urte lehenago, 1200 an itxasondoko udaleko ordezkarik egintzuten gixan, ezta? Eta beste mugarri bat izan zan, binbina eta amabigarren urten, ziklo izten dela, eta izan zan, ba, bueno, gure txispa, ez da? Esan dezakegu goierritarran dinamika honen sortzi milakoa, ez da? Zala gazta zati bat, ez da? Dokumentala. Zergate txispa bat, ezta? da? Guk ikusten gendun orduan, Euskal Gizartea zeola, ba, udan basoa hoten dan bezala, lehor, lehor, lehor rinda, nahiko dela pospoloa gota denak zu hartzeko, ba horrela ikusten genuen euskal gizartea, ez da? Eta esaten gendu, gai balimagea, ilusiozko txispa bat, era egoki bate, modu egoki, eta gaina aizek alde izan ezkeo, gai izan gintezke euskal herrin ilusiosko zute bat sortzeko, ez da? Eta txispa horrek bere txinpartak sortu zituen eta bere eragina izan zuen, ez Bueno, baina bost urte hauetan zer lortu zen, dinamika, erritar dinamika honek zer lortu zuen, ez da? Batetik lortu zuen eskoziko, eskoziko e, eh, bueno, maila ezberdin dago jendekin kriston harremanak lortzeaz. Da. Lortu gendun, goierriko herritarrak, lortu gendun eskoziako ministroan asesore politikon, bueno, bazazpialdi zoneak ez da, Xavier Solano bezala, ez da. Lortu gendun, eskoziako ministro, ministro oia, Jim Maider, lagunein eta unea ekartzea hemengo eragi ezberdinekin partekatzeko, ez da? Lortu gendun, emengo instituzio, goierriko instituzio eta eskoziko jailanzago, eskoziko goierriko instituzio arteko ustarketa biden jartzeko, ez da? Lortu gendun, eskualdeko enpres, bi enpresak nun kontinent ezberdinetan goierriz aparte badituzten e, zea, plantak, bereintzako erakargarri zien gune ekonomikok eskentzeko, ez da? Baina hori baino garantzitsugua izan zen, gai izan ginela goierritarrak, urruntzen gindun gai bat topagune bihurtu eta elkarlana sustatzeko ez da. Eta bost urteko epen haize kontrazien garai batzutan adibide txoba sortzeko ez da. Eta gure hausnarketa zan, kontxo, mila laguneko ere mugu batek hori egiteko gai izan balin magea, zer egin dezakeu, Euskal Herri maian, aman komuneko oinarri baxarri, eta herritarrak pausoak elkarrekin ematen hasten balen Gaineko erdoiorik kendu eta juntatan olioztatzen balen badu makina guzti hau, zer gai izan gintezken. Pa, pentsatzekin bakarrik, emozionatze ginen, emozionatzen gea, ez da. Eta di bi horrekin 2000 eta garren urten, haitu ginen eragile pila batena junez ez da. Ea interesante izango litzakean Euskal Herremaia horrelako zerbait sortze, ez da. Egon ginen enpresarekin, Egon ginen, e, za, alderdi ezberdinekin, sindikatukin, unibertsiadokekin, eta lehen dakari hoiekin baita ere, ezta? Eta denak esaten ziguten, ba, bai, interesantalitzeke, ezta? Bino noski, 2000 garren urten nola ez, Euskal Herritarrak izanik, ba, duken urgentzik, ezta? Beti urgentzitan gabiltzelako ezta? 2000 margarren urten, Eskoziarrak, ez zuten egin, erreferendune eskerrak, ba, nahiko paineletan geunden gara jartan, ezta? Ez zuten egin, zati, Eskoziko parlamentu gutxiengoa zien, baina bi mila urten gehiengo absoluta lortu zuten. Eta erresuma batuko gobernukin paktatu ondoren, ja erabaki zuten mila eta urteko udazkenen erreferendu ninen bartzutela ez da. Eta guk hori ikusten gendun mugarri historikoa bezala ez da. Zergatik, hogeita agarren mendeontako superpotentzi bat erresuma batu edan bezala, era eredugarri horretan, bere eremu bati, libreki, bere estorkizune erabakitzen ustea, guretzako hori izan hainbesteko adibidea, seguro gehiago dela adibide hortatik aurrea, mundu mailan estatu batek bere pedigri demokratiko eukitzeko izango zon esigentzia, asko ze zorrotzago izango zala, adibide hortatik atzea baino ez da. Eta guk nola egin, han sortzen aizien da sortuko zen inertzi hori gure gizarten eragiteko ez da. Bueno, ba esaten gendun, kontxo, itxaso zabal baten, itsasontzi batek, aurreaiteko, behar beharrezko adon bezala, oial sendo eta zabal bat, aizearen indarrak bertan eragin da hurra egiteko, horixe xe guk Euskal Herren gizarten egiteko elburua gendukena, ez da? Euskal gizartea, oinarritik alik eta zabalen, alik eta koloretsuen, alik eta sendoen josi, iparretik zetozkiun aize demokratikorik gure gizarten eragin, eta posizio hori batera eramateko, ez da? Bueno, Eta sortu zen, gure esku dago, ko eta mairuko ekaina sortzen aurkeztu zen. Horretarako eta horregatik. Sinistuta genduelako herri honetan, sensibilitate politiko ezberdin dago jendea, gai ginela elkarrekin pausok emateko. Eta gai baino gehiago, beharra gendukela elkarrekin pausok emateko, ez da? Aman komuniko narri baten, hiru puntutan definitu gendula. Herri bagara, herritarron garaia da, eta erabakitzeko eskubi daukagu, ezta, da? Eta erronka bat jarri gendun, Eta erronka hori, erronka oso handi izan zen bete egiteko. Zergatik jarrekin du erronka handie, ba, noski, erronka handik nahi tan sekula santan elkartu ezkean jendeekin elkartu, sekula santan elkartu ezkean jendeekin elkarrena sustatu, elkarre zautu eta elkarrekin pausok ematea, ez da. Kuriosia izan zen, nahi eh? tokatu zitan, beste kide askokin batea herri zerri proiektu aurkeztea ez da. Eta join nintzen herri guztita berdin esaten ziaten bazpare abisatu ikentzaten hasiera, ez da? Bolo, jakintzazu, herri hau, herri zai edala, eh? Eta esaten, ostias, bueno, jakintzazu, herri eh, guztetan berdin, esaten, ez, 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 hau bereziki da zai, ez da? Pentsauza ez, eh? ze, ze losa da hori, ze losa mentala da hori, ez da? Ze lortu zen, urte hortan ze lortu zen, dinamika honekin, lortu zen, Erritan elkar ezautu, zubiak eraiki, elkarrana sustatu, konplizieak sortu, errezerok gainditu, saretu, josi, hainbestalditan alditan dan hori bizikidetza, ba bizikidetza praktika eranamatea, da. Ta. ta handik urtebetea, 2008ko ekaina sortzin, ikusi gendun, gai ginela herri honetan, sensibilea politiko ezberdin dago jendea, elkarrekin pausok emateko. Eta hori baino garantzitsuko herritarra ikusi gendun e, gai, e, gaitasuna gendukela eta daukagula eragiteko ez da. Hori bukatu zen 2000 eta malau urten eta gure eskuago bere ikastu urtea seitu zen 2000 eta malau eta 2000 eta malau ez da. Norabide berdinara ez da, josten. Josten, alik eta kolore gehieneko gizarte hori, josten, topagune hori guk irudikatzen duena hautesontzi batekin, topaun hori eraikitzeko, ez da? Sensibilea politiko guztin topaun hori eraikitzeko, ez da? 2000 amairu garren urtea esan dut, sortu zala, o aurkeztu zala e, gure eskudago, ez da? Ez da, igoatuko zate, baina 2000 amairu garren urtea urte oso oso oso, oso euritxu izan zen. Eta esan ziguten, esplikatu ziguten, meteorologatek esan zun, erri hontan, ziklo euritxuk izate homendia dia, urtez behin. Gertatu umen zan, 1000 bat da mairun, Gertatu momentza, mila bat ziren, dalarok eta iru, gobatuko, zate, uoldek eta, eta noski bat okatzen zen, eta mairu garren urten, ez da. Natura bere ziklok ditu. Eta natura bere ziklo ditu bezala, pertsonak eta herri gure ziklo naturalak ditugu. Eta nahi irutzen zaik, zikloak uina balima daude, bali badie gaudela ziklo baten hasi eran, ez da. ziklori Zikloari, uin hori ez da altxatzen asten, ez da. Eta gehiago esango nuke, nik uste zikloaten asieran gaudela, ez asiera bat hasidalako dalako, baizik da zar bat amaitu dalako ez da. Eta perspektiba ematen malmea dugu pixka bat, bueno, guazen ba aurreko ziklo asiera, berroi tamar, iru egarren da, nun herri honetan sortzen dien zurrun batzuk, nun sortzen dien inertzi batzuk, nun sortzen dien kooperatibak, ikastolak, euskal kulturgintzan suspertzea eta herritarren aktibazioa eta horre sortzen duen olatun aparrak, iristen zaizkigu gaur egun arte ez da. Eta ni, tani bezalako asko, ba, bizi izan gea ba, beratxan seme alabako ez dela ez da, errentatatik. Bai, bueno, gaur egun eba bai, bai, hori, oen dela irudi urte sortu zituen. Bai, baino, bada, baina gaur egun eba daude, ez da, ikastora, baina hori, oen dela berroita urte sortu zituzten. Baina gaur egun eba korrika, bai, bai, hori denak, orain dela berroita mar, irudi urte sortu zituzten. Galdera da, hogeita bagarren mendontako euskal herritarrak, zer eikien guri iritsi zegun bezalako balore, adibide, referentziorik, hemen di berroita urte iritsi dik Eta zer eikien guk hainbeste beste miresten, eta baloratzen, eta eskertzen duen gara hartako protagonistak, hemen di berroita mar urtea, zeintzu die klabek, orduan, uin bat sortzeko, asko die, nik bat esangoet, ardurak, Ez tege zurrik esango, norbean etxekolana beste batek itxe bane mitu, hoi da alibio bat, hoi da gozada da xera baten. Baina horrek bere ondorio doitxu. Epe motz batea, zure benetako gaitasuna zintzu astea aztea pasatzen zea. Urrena pasatzen zea, zure benetako gaitasuna zintzu ezinistea, ez sinistea, eta azkenekoa da dependiente bihurtzea ez da. Eta nahi duitzen zait, urte gehiagitxo, urte luze gehiagitxo jarrera horretan ez da aurreko ziklo hasieran jarrera horrekin posible izango litzeke ereduk, ikastolak, kooperatibak, referentzi guzti horik sortzea zai ez da. Referentzik, askotan iruditzen zait, gabiltzela baita ere, pixkat, e, umezurtz, xamar ez da, herri bezala ezta. da. Eskoziarrak egirten ziren da, kontxo Eskozia, Eskoziara jungu ginen ez da. Katalanak egirten dira, Katalanak ez da. Urrena flamenko egirten godi eta hautzkaldea jongo gehaz da. Referentzi bila, bila eredu bila, kanpora ez da, kanpotik izango inuzteke erantzun guztik bezala ez da. da nik ez da joga ekiten, baina entzun dut jogak gure galdera guztin erantzunek gure baitan daudela esaten dola ez, ez Kanpora begiratu bartez, barrura begitu bardala dela. Eta iruditzen zaiz gukela, gaizki etorriko komunidade bezala, kolektibo bezala, horrelako bidai in interno bat, barrura begirako bat egitea azta. Zate guk ere sortu ditugu, ez orain, historian zehar mundu maian erreferentzik izan dien, eta erreferentzizko gauza kanpotik ala hartu gaitu ez da? Eta oso urrutia junbe, eta jake demokrazia ditzei nahi gehan, demokrazia parte hartzaien organizazioetan, bai enpresetan, bai industrien, bai ezkuntzan ikastolago ez dela mundu mailan erreferentzi bihurtu ditugu. Ta zergatik ez ditugu, ez ditugu bertako asmatu deun ereduetako klabek gizarteratzen saiatzen. Balore kooperatiborik gizarten txertatzen, balore kooperatiborik prinsipio demokratikoarekin uztartzen. Organizazio horik, espiritu kooperatibista biziri duten organizaziorik, Bertako kideak dira, beraien zuzendaritza hautatzen dutena. Bertako kideak dira, norabide, kolektiboaren norabidea elijitzen dutenak. Zuzendaritza horrek aldiz, bete beharra duke, norabide horrek horrela eken dira ezta. Zuzendaritza horrek partaide ditza ustatu behar doki den artean. Eta zuzendaritza horrek informazioa apostuak nola dihozten eta gauza nola ematen dira ezta. Eta ekuazio horrek emaitza ematen du. Implikazio gehiago eta partaidetza gehiago ez da. Beste edo sistemakin konparatuta baino ez da. Nik hori adibiditza jartzetenen jendea zu esatit, hombrei, hostia, erra esan dek. que o sea, normala implikatzea, normala partaidetza sustatzea, berena, bereiena dek, implikatuko ez dira, kontxo. Eta norena da denona ez balin bada herri bat edo nazio bat. Norena da herri bat edo nazio bat bertako herritarrena ez balin bada. Guk organizazio handi honetan guk aukeratzen dugu gure zuzendaritza. Egi da, gero baloratzen duen gizarte bezala, batetik amarrako puntu ematen diunen, bost ateatzen dunak, baten batek ateatzen balin badu, kapitan general, ez da? Puntuak eta horrekin posibilizango litzeke organizazio hau zuzentzea? Zai ez da? Organizazio hondi honetan, zuzendaritzak, formatzen gaitunen, formatzen gaitunen, elburu edak gu informauta sentitzea. Zer, hemen, informazioa informatzeko ez da. Hemengo diru komun, gu daukeun kontu komun hortako dirun informazioa badaukago hemen duten bezala. Hemen organizazio honetan sentitzen geha ekipoko parteide, ekipo ontako engranajeko piezak klabe bezala sentitzen gea? Ez ez da? Eta nort horren ardura ordun ez da? Jo, bani dudik ez deien. Ba, organizazioontako akzionistak, organizazioontako kideak, erritarrak, iruditzen zetela askotan, aztu gehala zein gure papela guztiontan. Irutzen zaigula ez da gizzein egiala lanen, ez da gizzein zein presa pribatuntzako egiala, hau gurea da. Gure akzio zatie daukeu beste guzti bezala hemen, akzioa, eskubia eta bete beharrak. Eta segurazki akzio horren jabe jakitun eiken gean momentun, eman goda ofetik oneako klik hori ez da. Perspektiba, lilburuok e, zemateko nivela daukan, alako perspektiba, proportzion di joa. Lehen esan eta asier eta miel ez da, idia zabalen 2008 urten frontoian jarri zenen miel eta, eta asier, frontoiko guztik bagenik bi pertsone hortan, horien egin hartan ez zela ze ikusik. Bi mundu diferente ziela, bi bloke diferente ziela mundu guztik egin ikusik. Danik usten dut eake jakitun ziela ez da. Hombre, bazteuden detaietxo batzuk ez da, bik eskola berdina junta dago zien, baina, bueno, hori detaile zien. Bueno, bik kuadria berdineko die, baina, bueno, bik jogi antzeko dituzun, Ez zekula ze ikusi gehen harten ez da, eta hori izan perspektiba ezta. da. Segura eski perspektiba hori, okamara hori, ofoko hori, idia zabaldik, penintxula ibirikoa ikusten dela, jarri ezkeo, eta bi izaldarroien diferentzik aztertzen hasiko gaineke, kontxo, ba, kontuatuko diferentzi baino, antzekotasunek gehiu dituztela ez da. Eta Fokori hori, hori, ia espaziora iokoa genduke eta mundu ekusikoa genduke eta bi izaldar txiki horik esaten duten ezberdintasunek aztertzen hasiko gaineke, nehar gurea sartuko kolitzea guke ez da. Pentsatzen zintzu Beraz, elburuk, haundiak balin badira, gauzak dudik ez dago, hemen ez dago beste eskapatuera, elkarrekin behar dituko egin ez da. Eta zer da gure esku dago orduan ez da? Gure esku dago da adostasun eta elkarlan ere mu bat. Eta hori ez du gure esku sortu. Nola sortu gozun ba gure eskuagok. Hori bat zeon, ezke hori gabe ez ginek eritxiko herri bezala hogeita bat mende honetara. Gu bezalako herritxikik, behartuta gaude, haman komuniko oinarri bat jarri eta elkarrekin bultza joko horretara iristeik, ez da. Baina egia da, kultura bat izan deula o barneratu deula, nun, detaiatzen, ozea, profesionaltu gehan, bat arteko diferentzi resaltatzen, ez da? Eta ahaztu bata bat abestikoko dauzken antzeko tasunek, ez da? Ni gaskotan esatet, periodikotan azaltzen da bi argazkia identiko. Zeintzu die zazpi diferentzik, ez da? Bueno, este de Sango Leme bizikoa. Baina seguro Euskal Herritarren bat mundu mailan chapelketa egingo litzeke Euskal Herritarren batek podiumez seguro egingo zula, ezta? Pa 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 gea profesionalak, ez da? Baina mundu mailan chapelketa egingo litzeke bi argazkien arteko diferent antzekotasuna zeintzu dien? Azkenetariko geratuko ginen, ez da? <coughs> nik bi alaba ditut. Eta ez dut euneko une esango, enez arriskauko. Baina euneko hemen gauden gurason guztik ez ez euneko une esango, bai euneko laroita meretziko malaroita meretzik klabe berdinek esaten dizkio gure semea labai. Nere alabak launeken lasarretzen dien esaten diet saia bastu zazue. Inorrez baztertu, zuri eitea gustatzen ez zaizun hori bestei ezein ez da. Klabe horik, gure altxorrei esaten dizkon klabe horik, gizarten, heldun arten aplikatuko bagin uzteke, eh? ze nibelea iritsiko gineke. Eh? Eta euskal politika gintzan, txertatuko balitze, balitzeke klabeok, ze dimensio irikidilko balitzeke ze ligatan jokatuko genduke ez da, ze, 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 ze nivela hartuko genduke ez da. <coughs> Lehen esan dut, zubiak eraiki konpiziak sortu ez da. Zubiak eraiki zergatik, bueno, ba, guri, gure belaunaldi, zubi puskatu asko iritsi zaizkikun. Eta guk ere, beste horren beste puskatuko genuzten, gure belaunaldikok, baino Baina arduratxu balin bagea, arduragabekeri bat izango litzeke, zubi puskatu horiek gure ondoren goi haik konpondu ezaten ustea. Gure ardura da zubi horiek josi, eraiki eta bai guretzako eta bai gure etorkizuneako eskintzea, da, eskintzeaz da, arduraz jokatzeaz da. Asinez esan ez, nere buru izango zela izlari, iz, hontan bi helburu ez da, bat gure eskua honi izaera eta beste helburua ez da. Ba, helduko diotoni. eta zerro beto, ba, nik usten dut, ipui batek definitzen dula ez da. Ipui hau da, zuriek, zurie da, Etiopia, Afrika inguru hortako tribu etnia bat. <coughs> Eta hori kontatzen du, ba omen zion, sabanan, batekain da, eta kriston gozekin ez da. Eta nun ikusten ditun, sabana erdin, zea, hartalde bat, eta kontxo, du, bueno, saiatu barde parra pa, bat ez da. Abitzen da korrikan, eta kontxo, hartaldea kontuatzen daren lehoia datorrela, iesi azten di ez da. Nio alako harrapatzen du lehoia ez da. Lehoia karrapatzen du ardi ez da, barkatu eta hiltzen do, baina esfortzu hortan erditzen do eta bea leoia hil ez da, ezta. Ta dokumentaletan ikusiko zen duen, ba depredadorea gozes daunen denak iesi ibiltzen die, ezta. Jo leoiak, antilope, zebrak, kirafak denak, ezta. Ba hiltzanen leoia taia ja arrisku gutze honen hartalek zeintzon, berrize bildu zan, tan han belarra jaten, ezta. Eta leoi txiki jaio berri horrek oise ikusi adibidetzat, eta zer ingo zonbaz da, eredu eta adibidetzat hartu ez da. Eta urte pasazien, eta ba, horrek eakin batea azita ez izan ez da. Eta ze itxen zunba ez, lehi ez da, ba, ardik egiten duena ez, ba, be, Pelarrahan, kejau, eske, enpresariok ez dakize, politikok ez dakize, sindikatuok, zan, ba zan ez da. Ez zion eskatzeik ez da. Baina urte pasazien da batzion benditontor baten leoi eldu bat deskantsatzen ez da. Eta nun ikusten non sabana erdin ba, leoi batentzako izan daiken argazki indignanten ez da. Hau da sabana erdin kriston hartaldea belarra jaten, eta hartalden erdin leoi nerabe hori ere belarra jaten ez da. Kontxo, indignantea ez, nola posible ez da alako baten jaisten jas, da mendito ontorretik korrika bizi baten eta hartalde kontuatzen denen leoia datorrela iesi hasi ziren baita leoiare ondo ardi bat hiltz bat hiltzen do hartzen do beste leoia eta esaten dio orain jantzazu hostia nola hango ez ne arreba kanibalismo hostia nola hingo epa hoe ez da ni odula probatuta gustau aragi probatuta gustauta azkenen dena jan Eta esan zion, horru iten ikasi barrezu. Leoiak hola horru jendeu, eta... eta... Be, eta hosti, hola ez, hola ez, da. saiatuta, saiatuta, eta saiatu, azkenei irten barruko horru hori ez, eta... Elduzion lepazurretik, eman errekara, eta errekan udek izpilu ikentzi esan zion. Bueno, zuriek, esaten duen, pertsonak barruko horru hori ateatzen duenen, dala gizake konsientzie hartzen deunen. Zer gean jakiken duen. Eta esaten du baita ere, bizigela gorputz impersonaletan, ez da? Hau da, usten deula gauzba gehala, ondorioz, olako jarre dakula, baina benetan geana guk usten deuna asko zea beratxagoa gehala, ez da? Zer da gure esku dago? Ikusle izatetik, protagonista izatea pasatzea. Ikus lehizatetik gure bizitzetako protagonistak izatea pasatzea. Eta guzti hontan politiena eta errena da, hori gure eskudagola. Ezkerri asko.